Gaur elkartu gara hemen, Arabako Enpresen Foroaren 13. edizioan. Gaurko helbururik nagusiena da, enpresa eta entitateetan hizkuntza irizpideen garrantzia azpimarratzea, eta horretarako besteak beste egingo duguna ariketa bat, azkenean Arabako Enpresen Foroa praktika komunitate bada, eta enpresa eta entitateen artean garrantzia ematen diogu haien esperientziak elkartrukatzeari. Gure helburuak kasu honetan beti da baliabide bitarteko eta aukera berriak sortzea enpresek euskara txertatzerako orduan ahalik eta erreztasun gehien izan dezaten. Arabako Enpresen Foroan aurkeztu dugu lanabes zerbitzu katalogoa eta lortu dugu behintzat orain guztiak bertan biltzea, ordenatzea eta bakoitzak zer egiten duen, zertarako eta baita ere nork egiten duen. Katalogo hau Euskaraba webgunean, euskaraba.eusen egongo da, hor badago lanabes izeneko atal bat eta hor esegita ugiko duzue. Gure harremanak euskara sendotzeko egiten ditugu mintzalagun jarduerak eta euskara eskolak ere egiten ditugu. Zertarako gure maila igotzeko. Eta gure arteko harremanak ere euskarako harremanak sendotzeko eta hobetzeko. Enpresei esango nieke hori benetan haien enpresatan euskara sustatzeko oso polita delako. Lankideen arteko harremanak gogortzen dira, sendotzen dira. Eta Euskal Herrian gaude, kanpora ikusita irudia ere hobetzen delako.